Iaz egin genuen hau, aber, asmatzen dezuten. Nik ez dut bat ere ondo ulertzen, zer esaten duen abesti honek. Ze, ze? Jesus, ez da erresa. Jainkoarekin bat egin idago eta jainkoarekin. Zuiuiui, ez dakit, zuek bai? Uztita bezala jauna migoretxi, gora eta gora nagon beti. Jainkoa, bazet ulertzen. Ze ote da? Jesus. Nirea. Zuek? Jainkoarekin bat egin idago eta jainkoa arekin. Jainkoa. Hau dugu problema. Ez dakigu jainkoa zer den. Ez dakigu Jesusek erakutsi digu, baina abesti honetan ez da garbi ikusten. Aber, proba dezagun maitasunekin. Jainkoa maitasuna da, jainkoa maitasuna da, eta maitasunean dirauena, jainkoarekin bat egin idago eta jainkoa arekin. Jainkoa maitasuna da. Bauri izango da, segurunik maitasuna ez da. Goretxi, gora eta gora nagon beti. Jainkoa maitasuna da. Jesusek esan adu, jainkoa maitasuna da, eta maitasunean dirauena, jainkoarekin bat egin idago, eta jainkoa arekin, jainkoa maitasuna da. Maitasuna, batipa maitasuna izango da, baina jainkoare batasuna da. Mundua sortu duena eta Jesus eta bere espiritu ona batasunean bizi dira beraiek eta gurekin ere bai, aber. Proba dezagun batasunarekin. Jainkoa batasuna da, jainkoa batasuna da, eta batasunean dirauena, jainkoarekin bat egin idago, eta jainkoa arekin, jainkoa batasuna da. Bale, bale, bale. Dakigu maitasuna dela jainkoa, baina batasuna ere bai. Beste zerbait, a ber. Edertasunarekin ingo dugu proba. Jainkoa edertasuna da, jainkoa edertasuna da, eta edertasunean dirauena, jainkoarekin bat egin idago, eta jainkoa arekin, jainkoa edertasuna da. Fenomenal, maitasuna. Jainkoa da ederra, jainkoa batasunean bizi da. Egizale da. A ber, egizale? Jainkoa egizale da, jainkoa egizale da, eta egian dirauena, jainkoarekin bat egin idago, eta jainkoa arekin, jainkoa egizale da.
maitasuna da, batasunean bizi da, ederra da, edertasuna da jainkoa ere, eta egiarekin du zer ikusia. Baina ez dugu erabat ulertzen jainkoa, jainkoa ere misterio dugu. Hala! Badakigu zein den, baina erabat ez? Bueno, erabat bai, baina dena dena ez. Bezalan jauna ni goretxi, gora eta gora nagon beti. Jainkoa maitasuna da, jainkoa edertasuna da, eta batasunean dirauena, jainkoarekin bat egin idago, eta jainkoa arekin, jainkoa maitasuna da.